bat. Gure helburua, Jon, bazen esan bezala Haitin gertatzen ari dena hobetu ulertzea eta bereziki, haitiarrek pentsatzen dutena gurera ekartzea, uste du zertxo bait egin dugula eta ni bezala entzulek ere gauzak argiago dituztela. Jon Padilla, benetan mila esker mundu baterrin egotegatik. Zuei aukera hau emategatik. Espero jendiak pixkat ikasi izana o jakin izana Haitiri buruz. Mundu bat, herri. Yo, I spend on the beat again. Gucci ball fade again. Yeah. Hau ilargia da, hau argiaren abiaduran bidaiatzea, eta oso gizon argia. Zergatik diogun hori? Ba argi eta garbi esan da orain Euskaltelen argia eskaintzea erabaki dugulako. Baina ez bakarrik argiaren familiari. Guztioi! Bueno, eta argiaz gain beste gauza bat dakarkizugu. Ze gauza? Bagasa. Argi hor. Bai, energia 100% berdea eta gure lurraldean eragina duena. Argia eta gasa, Mari Tomasa. Eta ze izango da hurrengoa? Oraindik ez dakigu, baina dagoeneko pentsatzen ari gara. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Haupa, ni Maria naiz, elbetekoa naiz, baina bizi naiz Elizondon, eta nire ogibidea hartzaina eta gasnagilea. Gehien bat, zailtasunak izan dituen, gasnagintzan ere bai, baina gehiago izan nuen, hasi nintzelaik lanean ardiekin. Zeren, kusi nuen, dela, hau gehien bat nekazaritza da, tristea da, baina da gehiago gizonen mundu ez. Eta ni hasi nintzen gainera gaztei, unekin duela 8 urte, eta egia da, haitu nituen kritika unitz, eta egia da, sentitzen zinen, ez dakit desbaloratu edo, bai, baldin bazinuen dudak eta gauzek, galdetzen baldin bazinuen, urte hau niz, baten duen gizon bate, dut arazo hau, eta nola konpontzen adu nik arazo hau? Lehenbiziko lan hartu zatzutena, eta pasatu zait, nik arazoi ez dut izan. By my ocean's growth, to the obstacles I might find unhinder me in my way, learning how to say stop.
Suitzako adineko emakume talde batek jarritako salaketa bat erantzunez, giza eskubideen Europako auzitegiak gaur ebatzi du hango gobernua ez dela behar beste egiten ari, klima larrialdiaren aurkako neurriak hartzeko orduan, naiz eta giza eskubideen konbentzioa jasotakoa kontuan hartuta hori egiteko obligazioa duen. Estrasburgoren epaiak horren bestez, estu hartu du Suitza eta Europako beste herrialdeek kauzi horretan hartutako politikei ere eragin diezaieke auzitegiak jurisprudentzia sartzen baitu. Palestinak aurrera pauso bat eman du Nazio Batuen erakundearen kide bihurtzeko aleginean. Egina duen eskaeraz mintzatu ziren atzo gauean Nazio Batuen erakundearen segurtasun kontseiluan eta erakundearen organo horrek onarpen batzordera bidali du. Palestinaren Nazio Batuen erakunderako enbaxadore Riyad Mansurren arabera historikoa da urrats hori. Euskal Herrira bueltan dagoeneko itsasadarra zeharkatzen hasia da Gabarra goizeko lehen ordutik, goizeko 4:00 Portugaletetik atera dira portuko 10 atzaileak eta Bilborantzko dute Gabarra prest jartzeko probei ekiteko. Atzo uretaratu zuen ontzia eta gaur goizean dena prest zegoen Gabarrak kilometroak egiteko. Bilbotar gutxi batzuen begiradapean hasi da nabigatzen goizeko 6 eta 4:00 hain zuzen. Arratsaldeon kiroletan atletiken garaipenaz gain efemeride bat dugu albiste. Gaur 12 urte bete dira ertzaintzak botatako gomazko pilota batek Iñigo Cabacas izuela. A ver, les repito las órdenes para que queden bien claras. Se lo acabo de comunicar al suboficial de grupo que está trabajando. Entran al callejón con todo lo que tenemos, entran a la Rico, controlan la situación. A ver, les repito las órdenes para que queden bien claras. Al callejón con todo lo que tenemos. Vale, que habrán desmayado. Ongetorri arratsaldeko boletinera Nafarro Aragoaz bertan baitugu Irune Rejano lankidea. Nafarroko osasungintzan ze berri dugu Leitzan Irune?
Leitzako guraso talde batek Leitzandean bat egin du pediatra orain ekimenarekin, duela 3 hilabete Leitzan ez dutela pediatrik eta horretarako guraso taldeak elkartu dira hainbat ekimen eta mobilizazioak egiteko, baita bere osasun zentroko pediatra plaza estaltzea eskatzeko ere eta seme-alaben osasun eskubidea babesteko. Lehen aipatu bezala, apirilean hainbat mobilizazio eginen dituzte eta lehenengoa apirilaren 12an izanen da Leitzan bertan eta hurrengo astean hemen Príncipe de Vianan bertan beste mobilizazio bat eginen dute. Gai zaldatuz, Nafarroko Next Generation funtsen inguruko web berri aurkeztu dute, azaldu iguzu Irune. Luis Arasti ekonomia eta ogasuneko kontseilariak eta Julio Zifrian Next Generationeko zuzendariak Nafarroko Next Generation funtsei buruzko webgune berria aurkeztu dute. Webgune berriak Next Generation laguntzei buruzko informazioa zentralizatzeko eskainita dago eta Europako Next Generation funtsetik 537,5 milioi euro jasoko ditu. Nafarroak eta otsaileko azken datuen arabera 180,8 milioi euro ordaindu dute jada. Laster izango gara berriz zurekin Irune, sexu erasoei helduko diegu orain Araban 25 urteko gizon bat atxilotu dute Aldundiaren menpeko 2 adingaberi sexu erasoa egiteagatik. 25 urteko gizonezko bat atxilotu du Ertzaintzak Arabako Foru Aldundiaren menpe dauden 2 adingaberi sexu erasoa egitea egotzita. Aldundiak berak egindako salaketaren ondorioz irekitako ikerketa eta gero eman zen atxiloketa martxoaren 27an eta gizona kartzelan dagoeneko. Erakunde foralak azaldu duenez, biktiman ikasten duten ikastetxeak sexu erasoa gertatu zelaren susmoa helarazi eta gero salaketa jartzea erabaki zuen. Hainbat komunikabideek jaso dutenaren arabera, erasoa martxoaren 15an gertatu zela uste dute ikertzaileek. Biktimak hartzen dituen adingabeentzako zentrotik kanpo eman zelarik diru kantitate jakin baten truke. Gertatutakoa argitzeko ikerketa judiziala irekita dago orain. Kasuari buruzko informazio gehiagorik eman ezin dutelarik. Aldunditik gogorarazten dutenez gainera, adingabekoen eskubideak lehen etsi behar dira kasu hauetan berriz biktimizatuak izan ez daitezen. Eta Nafarroako probintzia auzitegiko lehen atalak gizon batek adingabe bati sexu erasoa egiteagatik 10 urteko espetxe zigorra ezarri berritan, sexu indarkeriei arreta integrala emateko zentroa jarriko du martxan Nafar gobernuak, ez da Irune? Maria Txibite Nafarroko lehendakariak eta Ana Redondo berdintasun ministroak sexu indarkeriei arreta integrala emateko zentro berria bisitatu dute hemen Arrosadian, atzten dugun zentroan, bihartik aurrera irekita egonen da urtean 375 egunez eta 24 orduz Nafarroa osoan 16 urtetik gorako emakume biktimei naiz sexu indarkerietatik bizirik atera direinei eskainiko diete arreta, bai erasoa berriki jorratu dutenentzat, bai iraganean. Eta talde profesionala 17 pertsonek osatuko dute. Ingurumen gaietara egingo dugu salto, lurraren defentsan topaketak eta manifestazioa deitu ditu Bizirikek larun bat honetan Azpeitian. Lurraren defentsa abiapuntu Euskal Herriko hainbat herri mugimendu eta plataforma ezberdinek indarra ezagutzak eta ekintzak batu eta Euskal Herria Bizirik sarea sortu zuten. Natura eta landa ingurunean eragiten dituzten makroproiektu andanaren inposaketari aurre egiteko. Bada hurrengo hitzordua larun batean dute Azpeitian. Apirilaren 13an manifestazio nazionala deitu dute. Egun berean lurraren defentsan diharduten talden eta jenden artean topaketa bat egingo da. Euskal Herria Bizirik sarean helburu bat partekatzen dute. Ingurune naturalaren babesa, trantsizio energetiko deszentralizatu eta kudeaketa komunitarioaren defentsa, landa eremu bizi eta funtzionala bermatzea, planetaren muga biofisikoa gainditu gabe baliabide naturalen aprobetxamenduaren unibertsaltasuna, lankidetza, ondasun komunen zaintza eta erabakigunen deszentralizazioa ezaugarri izango dituen gizarte baten alde aritzea. Ildo horretan egun osoko egitaraua prestatu dute Azpeitian larun baterako. Goizean tailerrak, eguerdian mai ingurua, ondotik bazkaria eta arratsaldean 6etan manifestazioa. Antolatzaileek azpimarratu dutenez arreta berezia jarri dute Euskal Herrian gaur daño iraun duten ekosistema natural eta soziale babesean, defentsan eta kontserbazioan. Suntsiketak gelditu egin behar du. Naturgune biziak, osasuntsuak eta bioanitzak nahi baditugu.
Nazio eraikuntzari helduz Euskal Herriko estatu politikoaren inguruko lehenengo galdeketaren 10. urteurrena ospatuko dute Etxarri Aranatzen datorren apirilaren 13an. Etxarriko galdeketa eta gero Euskal Herriko beste 207 herrietan egin ziren horrelako bozketak. Larunbat honetarako egitarau oparoa prestatu dute Etxarrikoek gure esku ekimeneko lagunekin batera. Hamar urte igaro dira 2014ko apirilaren 13an Euskal Herriaren estatus politikoari buruz antolatu zen lehen herri galdeketatik. Erabakitzeko eskubidearen bidean beste pausu bat eman zen egun hartan. Etxarriko herritarrak elkartu eta bozka bidez nahi zuten herri ereduaren alde egin zuten. Horrek bidearen lehen harrietako bat jarri zuen. Ondoren 2 urtetan zehar 207 herrietan antolatu genituen herri galdeketak. Modu xume batean herrian 11 ekitaldi antolatu ditugu 13 gure eskudagorekin batera. Alde batetik erakusketa xume bat izango dugu, Etxarrin egin genuen guztiaren azalpen xume bat eta gure esku dagok 10 urte hauetan egin duen bidearen inguruan. Horretaz aparte, kale giroa izango da, erraldoiak, gaiteroak, sakana kantuz, bazkari herrikoi bat ere izango dugu eta ondoren txaranga eta musika plaza. Eta politika nola ez Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundeak ditugu futbol eta Eusko Jaurlaritzako lehendakarioiaren heriotzaren itzalpean. Jose Antonio Ardantzaren inguruko adierazpenak egin dituzte hainbat politikarik. Entzun. Apirilaren 4an hasi ziren indar politikoen hauteskunde kanpainak apirilaren 21 begira. Baina kanpainaren lehenengo larun batean futbola izan zen herritar askoren arratagune nagusia Bizkaian batez ere. Hala ere, hautagaiek lanak izan zituzten euren mezuak helarazteko. Alderdi gehienek erabaki zuten ekitaldiak eguerdian egitea. Jose Antonio Ardantza Eusko Jaurlaritzako lehendakari ohiaren heriotzak ere zeresana izan du. Guztiz baldintzatu du lehenago ere itzalpean zegoen hauteskunde kanpaina. Izan ere, alderdiak mezuak eta proposamenak gizarteratzen saiatuarren apenas lortu dute zabalkunderik orain arte. Eta kanpainako aurreneko astearen hasieran lehendakari ohiaren heriotzaren albisteak 2. mailan utzi du berriz ere lehendakari gaien arteko lehia. Ardantzaren heriotzaren berri izan bezain laster zabaldu ziren dolumin mezuak sare sozialetan, hala alderdi politikoen nola hautagaien kontuetan ere. Gure ezberdintasunak eta eztabaidak gogorrak izan ziren. Baina azpimarratzen dut hori adierazteko gure asmoa zen asmoa bera. Nazioa eraiki eta arazoak, batez ere arazo ekonomiko eta sozialak aurrera ateratzeko. José Antonio Ardanza fue un lehendakari que entendió que el diálogo era la mejor manera de construir un país. Eta egoera horiei aurre egiteko, berak, bere taldekide eta lankide izan zirenek, bere alderdiak hartu zuten jokabidea izan zen, akordioarena, elkarrizketarena eta ahalik eta kontsentsurik zabalenak bilatzearena, arazorik larrienei erantzuna emateko. Inigo Urkulluk ere egin du bere agerraldia adierazpen instituzional batean, Ardantzaren jardueraren 3 ardatz goraipatuz. Ardantza lehendakaria lehen mailako erreferente politiko eta instituzionala izan da Euskadin. Bere ondarea Euskal gizartearekiko entrega eta konpromiso eredua da. Gure herrian ardura publiko bat geure gain hartzen dugun pertsona guztiontzat. Berba batek ezin hobeto laburbiltzen du Ardantza lehendakariak guztiongan pizten duen sentimendua. Errespetua. Errespetu eta aitortza osoa merezi du, esan, egin eta eman zuen guztiarengatik. Ardantza lehendakaria goian bego. Kanpainetarako ekitaldiek aurrera jarraitzen dutela gogorarazi dute indar politikoetako hautagaiek. Apirilaren 21eko hauteskundei begira, kanpainaren 5. egun honetan etxebizitzaz, lanbidez eta segurtasunaz aritu dira hautagaiak. EH Bilduk
bi eremutan eragitea planteatzen du. Batetik, etxebizitza prezioak murriztu behar dira, eta bestetik, eskaintza areagotu behar dugu. Eta horretarako, proposamen zehatzak dauzkagu. Etxebizitzen salneurria eta alokairuaren prezioa murrizteko, tentsio handiko eremuak izendatu eta erreferentziazko prezio indizeen sistema abiatuko dugu. Espekulazioa eta putre funtsak geldiarazi, pisu turistikoak mugatu, zerga politika baliatu eta prestazioen sistema gainditu. Proposamen konkretuak helarazten dizkiegu euskal gizarteari. Segurtasunaren euskal plan berria martxan jartzea. Koordinazioan aurrera pauso bat ematea, koordinazio errealean, polizian arteko koordinazio errealean eta momentu errealean lortzea. Lehendakaria naizenean, nire lehenengo deia dudarik gabe gizarte eragilei, bai sindikatuei eta bai enpresei izango da. Lehenik eta behin, denon artean enplegu hobe bat lortzeko. Enplegu hobea osatzeko eta egiteko. Lanbide arteko akordioa berritzeko. Eta politika publikoetan ere inplikatu daitezen. Alde batetik utzik dauden etxeak merkaturatzea. Beste alde batetik gune tensionatuak deklaratzea alokairuen prezio mugatu alizateko. Zer gehiago, alokairurako etxe bizitza parke publikoa eraikitzea. Eta baitare espekulatzaileei erosketa masiboari muga jartzea. Y nosotros creemos clarísimamente que si alentamos la construcción de viviendas y si alentamos que haya viviendas que se pongan en alquiler, vamos a conseguir que se baje el precio de la vivienda en propiedad y de la vivienda en alquiler. Edabidetan ere izan dira politikariak esaterako, naiz irratian izan zen atzo, miren Gorrotxategi Elkarrekin Podemoseko lehendakarigaia eta horrela mintzatu zen EH Bilduz eta Euskal Herriko Ezkerraz. Zenik pensatzen duena, imaginazazu EH Bilduk irabazten dituela hauteskundeak eta EAJarekin gobernatzen duela. Ze gobernu izango litzateke? Zein izango litzateke eredua? Ze eredu politikoa? Ezkerrekoa? Eskumakoa, gai batzutan bat, gai batzutan bestea, baina eredu politiko kontrajarriak direnean eta ezker eskuma ardatzan ikuste dutala zentraltasun guztia daukana gobernu ekintza batean, elkarrekin joateak zer nahiko luke esan Osakidetzaren aurrean, hezkuntzaren aurrean, ingurunearen aurrean, feminismoaren aurrean, eta dauzkagun herri bezala, dauzkagun erronka guztien aurrean. Euskal gizartea ezkertiar gizarte batak, eta gehienkoak ezkerra bozkatzen du. Gertatzen dena da herri hontan ezkerra anitza dela. Ezker desberdinak daude, eta konpartitzen dugu aman komunean daukagu euki leiken importanteena, eta da ikuspuntua zerbitzu publikoekiko edo ongizate kolektiboarekiko, hori daukagu aman komunean, beste gauza batzuk ditugu desberdinak, baina importante dena aman komunean daukagu. Orduan, posible izatea ezker desberdinak batu eta herriarentzat, hori bai da herrigintza egitea, herriarentzat gobernatzea ezker perspektiba batetik niretzat hori izango litzateke guk euskal gizarteari zor diogun gauza bat. Ostiral honetan hasiko da Laburbira, euskarazko film laburren zirkuitu ibiltaria. Euskaltzaleen topaguneak antolatuta 8 film laburrek osatutako bilduma aparta eskainiko du aurtengo edizioak. Zirkuituaz eta filmez hitz egiteko pantailaren bestaldean dugu Andoni Urzelai, Euskaltzaleen topaguneko teknikaria. Arratsaldeon, Andoni. Arratsaldeon, bai. Lehenik eta behin konta iguzu zer da Laburbira, nork antolatzen du eta zer da egitasmoaren helburua? Bueno, ondo aipatu duzu moduen, Laburbira euskara sortutako film laburrez osatutako bilduma baten zirkuitoa da, eta helburua da euskal zinemagintza bultzatzea. Euskarazko zinemagintzaren erakusgarri aparta izango da orduan, ikus entzunezkoetan euskarazko erakusleio baten beharra sumatzen zen duten? Bai, nik uste, gainea kontuan hartu behar da film laburrek
film laburren generuak berez nahiko zirkuito itxixa daukie, berez be. Hau da, zinemareto normaletan zaila da, film laburrak ikustia, eta eraberian sekulako garrantzia duke, porque txarri film luzetara heltzeko bidea film laburrak ekoiztia da, ezta? Orduan bai, erakusleio honen beharra ikusten gauen, da iruditzen jako gainera euskara sortutako zinemagintza bultzatzeko erakusleioa aparta dela, bai herritarrentzat eta baita sortzaileentzat eurentzat bai. Azken finien normalien merkatuak emuten ez dotzien erakusleio bat emuten zauelako. Euskarazko ikusentzunezkoetan ekarpen aparta da orduan zalantzari gabe. Euskararen aldeko zirkuitu honek 21 urte edo 21. edizioa egingo du aurten. Ibilbide luzea duzue beraz egina, ezta? Bai, aipatu duzu moduen 21 urte, ez da gutxi aurten 21. edizioa da. Bitarte hontan 100 film labur erakutsi ahal izan dugu, milaka herritarrei eta beste 100 herritan, orduen bai, bilbide oparue eta bai, da horretaz segitzen dugu. Aurten izen be, inoiz baino herri gehiagotan antolatu dira emanaldiak, orotara 37 herritan, orduen ikusten da edizio laburbira zirkuituak gero eta itzala hundixo daukola, arrakasta hundixo daukola, eta interes gehiago pizten dagoela bai sortzaileen parterik, eta baita herritarren aldetik, bai. Edizio honek berezitasunik edo izango du, edo? Ez, aurten berezitasun ez da oso nabarmena, baina, bai sartuko aukera eukiko daue ikusliek film labur honena izendatzeko, botatzeko aukera eukiko daue. Baina orokorrien ez, urtero moduan alegindu gare alik eta bilduma aberasgarrixena, interesgarrixena eta kalitate handikoena biltzen, uste du lortu duela urtengoen be, bilduma osatzen dago zen 8 film laburrak oso ikuslea txundituta utziko daude, sekulako maila dau. Gure euskal zinemagilek sekulako maila dauki, orduan, dauen anistasuna bai eduki aldetik, bai forma aldetik, bai estetik aldetik, sekulakoa da, eta irudipena daukat ikusliak txundituta aterako dira emanalditi bai. Kalitatezko 8 film laburrek osatuko dute aurtengo edizioa aipatu bezala, eduki zein estiloz denetariko filmak dira, ezta? Bai, bakoitza, izen be, guri asko kostatzako entresak aitxia, hau da, 8 film, normalien bilduma osatzen daue, 7-8 bederatzi filmek. Filmak ezin dio 20 minutu baino luzioak izan, da guk orotara bilduma ordu terdi inguru horretan kalkulatzen du. Orduan, egin kasu, aurten jaso ditugu, okerrez banau, 28 lan. Hortik, 7-8 edo beratzira murriztia oso lan zaila da. Oso lan zaila da, ze aipatzen dago moduan, sekulako maila dau. Eta, gualeitzen gare, alik eta lehen aipatu dute moduen, bilduma aberasgarrixena osatzen. Eta uste dut, lortu dagoela urten be, orduan, bai, 8 pieza erabat ezberdin, danak erakargarrixak, bakoitzak bere puntua da, zerpentsagoa da, emungotzona ikusliai, orduen, bai, oso bilduma ederra ikusteko, bai. Ekileen artean, gainera, lehen ere esan duzu, ez? Batzutan labur metraiak egitea, film luzeak egiteko bidea ere badela. Orduan, ikasleak ere badaude ekileen artean, ez da? Bai, 28 horrein artien ikasleak eta noski daudela. 8 honein artian, esango nauke ikaslea baino, jende profesionaloa da bilela, esango nauke orokorrian. Eta, aipatu dozu moduan, berez, film laburren generua, bere horretan generoa da. Baina, baidea gisa beste bat kasutan, film laburrak ekoiztiak eramaten dauela hainbat zuzendari, ondoren film luziak ekoiztera, ezta? Orduan, batetik, nahiz da genero propio bat izan zinemagintzan munduan,
baita bide bat, askontzat, eskarmentu bat, gero film luziak ekoizteko, ez da? Filmak ikusi ahal izango dira, apirilaren 12-tik, maiatzaren 12-ra, hilabetez herri izango zarete, nola jakin dezakegu Laburbirak zein herri igarotzen dituen? Bai, Laburbirak webgunien bertan, hor badau egitaraua, eta, bueno, nahi dauenak bertan sartzen da, Laburbira googleatuz, bilatzen da webgunia, eta hor dau egutegisa, eta datak, egutegisa, eta solasaldirik badauen edo ez, zuzendarixakin, izenbe, hainbat herritan filmetako zuzendari batekin solasaldixak antolatzen dio. Orduan, bueno, ingurua suertago eskero, nik onbiti herritar deni, emanaldira hurbiltzera bai. Aukera aparta izango da orduan, baita sortzaileak ezagutzeko. Bide beretik, Laburbira gure herrian antolaturik ez badago ere, garaiz gaude emanaldia antolatzeko? Bai, berez esan daigun, datak eta itxita daude, baina ondiokan be, azken finien hau, bueno, gauza zabal bada orduan, webgunien bertan emanaldi bat antolatzeko izen ematia zabali mantenduko, hau da, ez da itxita, orduan, elkarten batek, auzotalderen batek, udalen batek, dadalakoak emanaldi bat antolatu gure baldin badau, webgunien sartu izena eman, da listo. Azkenik, zer esango zenieke Laburbira ezagutu nahi duten ikusentzulei? Lehen aipatu gotena, gure baldin badaue jakitia euskara sortutako zinemagintza zertan dan, erakusgarri aparta dela hori. Eta, bueno, baita aipatzia, emanaldi asko guk azken finien bilduma bai euskeraz, baina bai azpitulatuta eskaintzen du orduan. Euskeraz ez dakinari be, gonbitea luzatzea, bertara hurbiltzeko, azpititulatutako bilduma ikusi ahal izango dauelako. Eta herritarrai, esatia, hori, hartuko dauela kriston gozamena ordu terdiz, eta, bueno, bai, sekulako emanaldia ikusteko aukera edukiko dauela. Esker mila Andoni Urzelai, Euskaltzaleen topaguneko teknikaria, Laburbira euskarazko film laburren zirkuitu ibiltariaren edizio berria aurkeztearen. Ongi izan? Zuei mila esker, urren arte. Kultura gaietan gabiltzala, bertsolaritzari dagokionez baditugu berriak. Gipuzkoa bertxotan apirilaren 25ean hasiko da aurten, Eskoriatzan eta ekainaren 2 arte 20 saio jokatuko dira bi itzulitan. Bueltan da Gipuzkoako bertso txapelketa, sailkapen fase apirilaren 25ean hasiko da. Eskoriatzan ekingo diote, eta ekainaren 2 artean 20 saio jokatuko dira bi itzulitan. Aurtengo edizioak berezitasun ugari dakartza, batetik bere iraupena, hilabete eta erdi pasatxo iraungo du 20 saio jokatuko baitira. Saioak bikoitzak izango dira lehen itzuleko lehena eta azkena izan ezik. Lehen itzulian 12 saio izango dira, ostegun eta ostiraletan, bigarrenean aldiz 8, larunbat eta igandeetan. Baina bere egitura ez da berritasun bakarra, txapelketaren forma bera ere aldatu baita. Ariketetan berritasunak daude, eta horien lanketaren atzean egonda bertsogintza batzordea talde antolatzailearen baitan. Eta guzti aurrera eramateko ezinbestekoa dira bertsolariak, antolatzaileak, gaia-hartzaileak, epaiak eta oroar bertsozaleak, eta nola ez bertso eskolak. Hain zuzen ere aurtengo irudia eta mezua hildo horretatik diseinatu dituzte. Unai Gaztelumendiren irudiak bertso eskoletako lehen belaunaldi inguruko irudiak dakartza, behean uztapide duela. Zuri beltzeko argazki horretatik gaur eguneko bertso unibertsora heltzeko ezinbesteko pausoa izan dira bertso eskolak, eta hori irudikatu nahi duain zuzen ere Gaztelumendiren irudiak. Horri lotuta txapelketaren beste berritasunetako bada saio bakoitzaren ostean afari merienda antolatuko dutela tokien tokiko bertso eskolek. Keinu horiain justu aurtengo txapelketaren mezuarekin badator, bertso eskolak erdigunen jartzen baititu, eta bertsoaren unibertsoa zabaltzen baitu. Atzera begira jarriz 2019an jokatu zen azkenekoz Gipuzkoako bertsolari txapelketa, eta Beñat Gaztelumendik eraman zuen txapela, buruz burukoan Agin Labururekin aritu ostean. Bertso eskola bukatzean, norregoten zen gure zai, gaixo geundenean nortzen,
mindena goxatzeko gai. Heldu gara boletinaren amaierara, besterik ez gure aldetik informazio gehiagorako sartu gure sare sozialetan edo 11.eus atarian laster gara bueltan albiste gehiagorekin. Arratsaldeona pasa.